Kaixo, otsondo mendatean egin genuen bart lo, eta hortxe ekin diogu etapari. Iñaki nirekin etorri da, oinezean. Peio mendiko bizikletarekin zijoan. Egun freskoa geneukan. Fresko, baina eguzkitsu. Atzoko euribarik. Presabarik ekin diogu egunari. Atzoko lanak amaitzea beste asmobarik. Ze akordatzen atzokoarekin, ezta? Planak pikutera bidali nituen. 20 kilometro gehiago egitea tokatzen zitzaidan, eta ez neukan bat ere gogorik. Nahikoa neukan, etapa erdiarekin, ordura arte egindakoarekin. Blai eginda nengoen, eta ez neukan gogorik. Eta kito, esaten nizuen nahita hartu nuela erabakia, kontzienteki, ondo zegoela gidoia alboan ustea. Baina, hain, batzuetan erabaki bat hartu eta gauza bat ahoskatzen dugun arren, gure buru barruan ahots txiki batek kontrakoa esaten jarraitzen digu. Ni. Eta gure burua torturatzera iritsi gaitezke. Esklerosi anizkoitza gaitz autoimune bada. Nire sistema immunitarioak nire mielinari erasotzen dio. Hau da, ni neu naiz nire burua erasotzen duena, gutxi gora bera. Gaitza lotzen dut nire buruarekin oso gogorra izatearekin. Maiz tratatu izan dut nire burua zakarki. Ni neu izaten naiz nire burua zorrotzen hartzen duena. Fiskal, epaile eta kartzela zain. Ohitura txar hori ez da guztiz desagertu, baina azken aldian suabetu eginda. Nire buruarekin malguagoa eta barkaberagoa izaten ikasten ari naiz. Nire esku dauden kontuen ardurak hartu bai, ahaldudan ondoen egin gauzak, baina autotortura barik. Eta horrela, hobeto bizitzen naizela uste dut. Bizitzeko beste modu bada, berriz jaiotzearen pare, bueno, akaso gehiago esatea da hori. Erori eta berriz jaiki. Bizitzarako genuzkan planak hausten direnean ematen du dena amaitu dela. Jada, ez duela piparrik balio gure bizitzak, eta ez dauka zertan horrela izan. Gertatzen diren zenbait gauza ez daude nire kontrolpean. Nola erantzuten dudan nahien aurrean, bai ordea. Barkatuko didazue hausnarketa, baina bidaia bat baino momentu aproposagorik horrelako gauzetan pentsatzeko, ezta? Otsondotik Gorramendi alderantzko norabidearekin ekin diogu, baina azkar xamar ezkerrerantz, iparralderantz hartu dugu. Aritzakun misteriotsua inguratuz. Eguraldia lagun, jaieguna izanik, eiztari mordoska zegoen gainetan. Haietako batek esan digu kontuz ibiltzeko. De dio, armak haiek dituzte eta kontuz gui bili behar gara, serio? Paralelismo bat edo beste otu zaizkit, baina niretzat gordeko ditut. Eta ez da gaurko kontakizun honetan niretzat gordeko dudan gauza bakarra. Arkaitzkano Twisten parafraseatuz, gertatu, baina esaten ez diren gauzak. Fijatu zaitezte, nire ezkerreko ipormasailean, ez dut besterik esango. Enfin, gertatzen diren gauzak. Tarte txiki bat ez GR10 ibilbidetik joan ostean asfaltozko bidea hartu dugu. Txo, kotxean igo daiteke barren menditon torreraino? Tira, bakoitzak ahal eta nahi duen moruan. Eta hortxe, hartza mendi. 7 bidaiko 4. tontorra. Elurra egin zuen atzo eta Pirinioak zurituta ikusi ditugu tontorretik. Zeinen ikuspegi ederra zegoen. Tontorrean, 3ok elkarrekin egon gara. Baina hortik aurrera Peio Otsondora itzuli da eta Iñaki eta biok beheranzko bidea hartu dugu. Ez gara isilik egotegoak, ez bata eta ez bestea, eta berriketan egin ditugu bidarrai alderantz genituen 6-7 kilometroak. Hemen bai ondo, Belar eta garosaiak hasieran. Arrotutako lur gorri bideak ondoren. Basoak pasa ostean, larre berde, etxe zuri, teia gorriak. Jendarme autorik ez dugu ikusi, bidarraira iristean.
Erlojuan gordetan neukan ibilbideak, etxeak hasten diren inguruan zuen amaiera, baina utikan. Sentsazio ona gusten dizkit etapa honek. Minak ez dira guztiz joan, baina azken bi etapetan 20 kilometro eskas egin izana ondo etorri zait. Atxeden egunak ez dira izan, baina maila jetxita aproposak izan dira hanketako enbarazuak arintzeko. 20 kilometro eskas izan dira eta apenas igo ditugu 768 metro positibo. Nobilia zubiaren alboan amaitu dugu gaurko etapa. Bihar beste etapa bat, 7 bidaia honetako 7. Etapa ekingo dut Bidarraitik bertatik. Bitartean, aio, eta eskerrik asko horregotearen, besarkada estu bat.